Adoktrinatuak ezarritako ideiak izan behar dira respetatuak. Gaur egungo sistemak behar gaitu alienatuak. Pentsamendu bakarrak behar dituelako jendarteak. Kulturalde batera, kulturalde batera, kulturalde batera, utzita. Kulturalde batera, kulturalde batera, kulturalde batera, utzita. Alienaziorako hitza, alienaziorako lantegia, adoktrinaziorako hitza, adoktrinaziorako lantegia. Lantegiak, hau da, ez zitu argaituzten unibertsitateak. Sistema bizirauteko tresna bat dira. Honi kasua egin eta inolako kritikarik egingo ez. Diotenak Dira sortu behar dituzte pertsonak. Preso gaituzte ametzen kartzela batean. Dena hain polita ez dela ikustarazten. Ez digun kartzela batean. Hezkuntza militarizatua, boterea kontrolaturikoa, sistemaren mesedetara pertsona zintzoa garatzea. Gaur egungo munduan lan egiten, lantegietan ikasten unibertsitatean denak makinak bezala. Unibertsitateak kartzelak, agertzen kartzelak, kartzelak. Unibertsitateak kartzelak, unibertsitateak kartzelak, agertzen kartzelak, kartzelak. Unibertsitateak kartzela, alienaziorako hitza, alienaziorako lantegia, alienaziorako hitza, alienaziorako lantegia, adoktrinaziorako hitza, adoktrinaziorako lantegia.